Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egunon, gaurkoan Jaurrieta herrira hurbildu gara. Hemendik Beilegi mendia igoko dugu, 1187 metro dituen mendia. Beilegi mendia Areta mendilerroan kokatzen da, Jaurrieta eta Espartza udalerrien artean. Esan bezala, Jaurrieta herritik hasiko dugu ibilbidea eta guztira 6 kilometro izango dira. Ez daukagu desnibel positibo askorik, izan ere 250 metroko desnibela izango dugu. Joan etorria ibilbide berdinetik egingo dugu, eta SL, NA 6 bat seinaleak jarraituko ditugu. Bagoaz gude ibilbideari kitera, orain ura hartu, krema eman eta eguraldiaz disfrutatuko dugu. Bagoaz! Gaur, Beilegu inguruetara hurbildu gara, konkretuki Zaraitzuko ibarrean dagoen Jaurrieta herrira. Jaurrieta altitudez 901 metro inguruko altitudean kokatuta dago, eta Beileguko tontorra 1201 metrotara dago. Beraz, gaurko ibilbidearen desnibela nahiko erlatiboki txikia izanen da. Ibilbidearen tartean, pagoak, aritzak, izeiak eta pinu gorriak. Eta nola ez, baso hauetan bizi diren ugaztun handiak ere topatuko ditugu. Azkonarra, basurdea, oreina edo orkatza, adibidez. Beraz, beste bien ere, gure asmoa izanen da, hemen aurki ditzakegun landareak eta animaliak zuen etxetara gerturatzea eta gurekin batera ekosistema hauen inguruko zeo zerbeintzat ikastea. Ongi isin eta goazen!
Jaurrieta eta Finan Zaraitzu ibarreko iparraldeko magaletan nagusitzen den basoa, baso mistoa dugu. Espezien artean izeia, pagoa, ezkia edota aritza bezalako zuhaitz espeziak. Guri dagokigun kasuan, izeia litzateke gaur nabarmenduko genukeen espezia. Izan ere, izeiak zonalde honetan aurkitzen du bere banaketaren nolabaiteko hego-mendebaldeko muga. Hots, hemendik hegoaldera edo mendebaldera ez dugu jadanik izeiik aurkituko. Izeiari zetasun edafikoa gustatzen zaio. Hau da, oinak busti edo oinak eze mantentzea gustatzen zaio. Eta burua lehor. Pagoaren alderantzizkoa da. Izan ere, pagoari esaten dutenez, pagoak burua eze mantendu behar du eta sustraiak edo oinak lehor. Badirudi, aldaketa klimatikoaren arira, gure izei masak nolabait hiltzen ari direla gutxinaka. Izan ere, muturreko lehorteak eta idortasuna oso gaizki eramaten dute izeiek. Beraz, gaur egun ere ikusten aldugun moduan, jadanik Pirinioetako magal batzuetan izei basoen hilkortasun handiak ematen ari dira. Eta batek daki etorkizun labur batean izei hauek zer nolako etorkizuna izango dute. Bizirik mantenduko diren ala aldaketa klimatikoak haiekin bukatuko duen. Gure lankideak Beilegu mendian eta honen inguruetan ibili dira eta gu gaurkoan Espartzako herrira etorri gara. Hemen atzean ikusten duzuen herria da Espartza, herriak gutxi gora bera 100 biztanle ditu eta gu orain bagoaz Txetxorekin herria ezagutzera. Goazen! Jaurrietatik atera gara eta pista jarraitu dugu. Lehen esan bezala, SL marka jarraitu ditugu bidean barna. Honaino, ikusten duzuenez, Areta mendilerran aurkitzen gara, eta hemen parajeak izugarrizkoak dira.
Asteko eskuineko aldean Abodiko mendizerra daukagu. Eta noski ez, ondoan, lehenengo 2000, hori mendia. Hortik aurrera, mendizerra jarraitu besterik ez dugu, Otxogorrigaina mendia eta Lakartxela ikusteko. Edo Barazea mendiak ere ikusteko. Hortik aurrera, Belauan sartzen gara. Eta Belauan, argi eta garbi ikusten dugu hemendik, Auña mendi edo ja beste aldean dauden Hiru Erregai Maila eta Petretxema mendiak. Benetan ikaragarrizkoa dira hemengo bistak, merezitakoak. Guk gure ibilbideari jarraituko dugu eta pista jarraituko dugu. Hemendik kilometro batera edo kilometro terdira daukagu ja gure tontorra. 1187 metrora dagoena. Beraz, jarraituko dugu. Bigarren kilometrora iritsi gara, eta gu bide sidorra hartuko dugu eskuineko aldetik. Bidea berez, SLA jarraitzen badugu, da marka txuri eta berdea jarraitzen baditugu, pistatik zirkularra egin dezakegu Beilegu mendira iritsiz, baina gu zuzenki mendi tontorrera joango gara. Jaurrieta inguruetan, soro eta larre desente ikusteko aukera izanen dugu. Beti ere, soro eta larre hauek gure abeltzainei esker eta gure aberei esker mantendu dira gisa horretan. Beste atal batzuetan komentatu genuen moduan, ekosistema hauek, larren ekosistema hauek, berez biziko garrantzia dute naturan. Izan ere, paisaiak erakusten duen moduan, aniztasun honek egiten baitu ekosistema aberatsa, nolabait. Tarteka marteka, soro hauetan, hainbat harrapari, hegazti harrapari ikusteko aukera izanen dugu. Adibidez, oraintxe ikusi berri dugun miru gorria eta zapelatza. Harrapari hauek askotan egoten dira gisa honetako zonalde irekietan, haien eizakinak nolabait eizatzen. Sagu txikitxoak, intsekto handiak edota ziraunak adibidez. Beraz, mota hauetako lurralde irekiak, espezie askoren eiza nolabait ahalbidetzeko baliagarriak dira.
Beieguko ibilbidean barna topatzen aldugun beste zuaiska bat, honako hau dugu, intxusa. Intxusa, landare oso erabilia izan da gure herriko historian. Batez ere, katarrak eta gisa hortako eritasunak sendatzeko duen gaitasuna dela eta. Entzuten den moduan, txolarre nahikotxo daude hemen inguruetan, eta mota hauetako zuaisketan babeslekua aurkitzen dute. Guretzako ere baliagarriak badira, izan ere intxusaren loreak oso onak dira infusioan hartzeko eta gure eztarriari on egiteko. Eta udaren ostean aterako dituen fruituak ere baliagarriak dira guk ere jateko, baina batez ere txori espezie desberdinen elikadura bermatzeko. Beraz, hementxe genuke Jaurrieta inguruetan aurki dezakegun landaretako bat, guretzako ere oso erabilgarria izan dena. Moztutako zuhaitzek, pinu hauek adibidez, informazio klimatiko nahiko garrantzitsua eman diezagukete, baldin eta hauen eraztunak ikertzen baditugu. Arbola guztiek urtero ateratzen dute eraztun bat. Lehenik udaberriko zura ateratzen dute, apur bat argiagoa dena, eta bigarrenik udazkeneko egurra ateratzen dute. Eta bi egurroiek egiten dute eraztuna. Eraztunen nondik norakoak aztertzen dituen zientzia dendrokronologia esaten zaio. Eta honen bitartez, gertaera klimatikoak edo zuhaitzaren beraren bizitza pixka bat ikertu dezakegu. Adibidez, eraztunen arteko distantzia handia bada, esan genezake urtaro edo urte ona izan zela zuhaitzarendako prezipitazio ugari eta temperatura epelekin. Aldiz, eraztunak txikiak eta estuak badira, askotan urte hori idorra izan dela esan nahi du, ez? Zuhaitzen adinaren kontuak ere ikusten alditu eraztun hauen bitartez, eta finean mendiragoa zelarik halako egur pilaketa bat ikusten dugunean, batzuetan interesgarria da apur bat gerturatu eta zuhaitzaren bizitza zer nolakoa izan den pixkat behintzat salseatzea edo ikustea. Gaurkoan Txetxo Zenberoitzekin gaude, bera Espartzako biztanlea da, eta hemen inguruko taberna batean lan egiten dure bai. Kaixo, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon. Pues ongi, lanetik atera berria, orain ongi. Oso ondo. Txetxo, konta egozu non gaude gaurkoan? Espartza Zaraitzun gaude. Espartza Zaraitzu da Zaraitzuko herri txikin bat. Napar Pirineoan dagoena, Erronkari eta Ezko artean dago Zaraitzu eta hemen gaude. Eta herriak zenbat biztanle ditu? Herriak gutxi gora bera neguan, dakit 40-45 biztanle bertzerik ez. Bere garaian, bere garaian jende anizik gehiago bizi zen, dakit 300 edo 400 biztanle izan ziren duela 100 urte, gero eta gutiago eta horren gaudenok. Eta zergatik uste duzu txikitu egin dela herriko populazioa? Hainbat gauza gertatu dira, haien artean, duela 40-50 urte, jende asko Iruña aldera joan zen, fabriketan lan egitera eta bizitzera, han erosoago bizi omen ziren, eta hori, desagertu ziren, eta geratu ziren gutxi batzuk. Eta gero adibidez, asteburutan edo udan, igotzen da herriko biztanleria, handitzen da? Bai, biziki handitzen da, asteburutan, egon gaitezke, egun bat, udaberrian edola, eta udaldean, jende asko porretan daudenak eta hola,
pues etortzen dira, pues dakit, orain udan, pues egonen gara, ez dakit, 120, 140, asteburuaren arabera, bai, jende asko gehiago. Bai. Eta orduan, zertara etortzen dira, hemen bizi ez direnak, zertara? Pues, bueno, askorentzako hau da haien jaioterria, edo txikitan bizi ziren hemen, edo, edo familia daukate edo etxea. Eta orduan, pues, oporretan umeekin egoteko, pues, da leku ideala da, ez? Kotxeak ez daude, badaude, baina, ez da errepidea bestaldean dago, edo olako gauzak, eta, umentzako, lekua proposa da, ez? Eta berez hori, ez du horren beste bero egiten, freskotu egiten du pixkat, eta jendeak nahiago du udan hemen egotea, Iruñan baino edo hirian baino. Eta adibidez, COVID-19 pandemiaren ondoren, ze aldaketa nabari izan dituzu herrian? Jende gehiago etorri da, naturarekin kontaktuan egoteko, gutxiago? Bai, etorri dira batzuk, hori Iruñan bizi zirena, baina igual askotan etortzen zirenak, batez ere jubilatuak izanik edola, ez dutela biharra hori Iruñan egoteko, batzuk geratu dira hemen, nire gurasoak adibidez, biltzen ziren asteburuero etortzen ziren eta astean zehar Iruñan, geratzen ziren, orain hori daramate urte eta erdi hemen. Bai. Eta, holako beste batzuk. Gero, bai, naturan egoteko, azkenean somatzen da, bai, jendeak gehiago ibiltzen dela mendian, edo, bai, holako. Horlako gauzak bai. Bai. Eta konta iguzu, ze zerbitzu mota daude hemen herrian edo inguruan ere bai? Bueno, hemen zerbitzuak izan badaude, kontua da, askotan direla herri batzuen dako, ez? Hemen bertan Espartzan, ez dago gauza askori bere garaian, dendatxo bat zegoen, tabernatxoa, orain badaukagu kanpina, leku atsegina dena, eta kanpinak uda aldean gero lekua daukagu, gero badago tabernatxoa, jantokia, eta gero zerbitzu orokorrak gehien bat ezkaro zen edo txagin, adibidez eskola otsagin daukate, ez, eta umeek autobusa hartzen dute eta eskolara otsagira joaten dira. Osasun etxea ezkaro zen, ibarretxea hori, hainbat zerbitzu ematen dituena edo iratik kudeatzen duena ezkaro zen dago. Azkenean, hemen askotan mugitu behar dugu, hainbat zerbitzu eskuratzeko edo kotxea hartu eta... Orduan, Espartzako herritarrek zertan egiten dute lan? Egia erran, lan egiteko adinean gaudenok edo gutxi gara, bai, jubilatu nahikotxo, bizi dira hemen herrian, nahiko zaurkiturik edola, eta gero, hori, lan egiteko adinean gaudenok, denetariko, ez, batzuk hemen lan postu gehienak orain bertan dira, ostalaritzan, iratin bertan ere, agian, hori, zainketa lanak egiten mendian edola. Ez dakit, hemen aukera askorik ez dago lan egiteko, hortan, hori, edo mendian, hemen bertan mendian lan egiten dutenak, guti dira, ez, beste herrietan agian gehiago edo. Orduan, Txetxo, zure ustez, herri txiki batek zer behar du bizirauteko eta ez galtzeko? Galdera ona, jakinen bagenu, martxan jarriko genuke berehala, ez? Zer behar den? Gazteek hemen geratzeko aukera izatea, ez? Normalan gertatzen dena da, ikasketak amaitzeko Iruña aldera edo kanpora joaten direla, eta gero bueltatzea zaila suertatzen zaie, lanpostua lortzeko, lanpostua lortuz gero etxe bizitzaren arazoa nahiko premiazkoa da, bertoko etxe guztiak edo gehienak batzuk zabalik daude, baina zabalik ez daudenak agian badaude erabiltzen dituzte asteburuetan edo udan, eta orduan ez dago alokatzeko aukerarik, ez, oso hortan daukagu arazo nahiko larria. Nagusiena orduan etxe bizitzarena esango zenuke? Bai. Horkorrean, ni adibidez bizi naiz hemen, baina gurasoekin edo gurasoen etxean, etxe bat alokatzeko lortzeko oso zaila da, bai.
Bueno, eta orain gai azaldatuko dugu pixka bat, bueno, zuk aipatu duzu mendia, jendea biltzen dela mendi, bueno, naturreko zaintza egiten, mendian lanean eta bar. Aipatuko dituzu hemen inguruko naturgune edo mendi esanguratsuen izenak? Izen batzuk? Bueno, hemen bertan, Espartzan bertan badaude menditxoak, baina bada mendi txikinak, bai, hemen Burkuzuria daukagu, Beilegu, bueno, azkenan mendiz inguraturik gaude, eta denek daukate bere haien sarma, pues hori, gauza bat dela edo bertzea. Baina, bueno, hemen inguruan zera erakargarritasun handiena duena zera irati da, bai. Irati hemen bertan daukagu, 30 kilometrora, irati gurea da ere, ez, bueno, aman komunean beste herri batzuekin. Bai. Eta irati, zer erran dezaket irati buruz, ez, kristona da, ez. Gero hemendik hurbil ere baukagu Arbaiun Arbaia, Irunberriko Arbaia. Bai. Bueno, horiek pixkat berezienak, ez, azkenean, bueno, hemen leku guztiek daukate xarma berezi pixkat, ez. Eta zuek herritarrek ze harreman mota daukazue naturarekin? Bueno, dakit zer erran naturarekin, bizi gara natura erdian, ez, orduan, nik uste dut hemen bizi nahi duenak edo bizi garenok maite dugula ingurua, ez, natura, ez, bertzenaz hiri batean biziko ginateke, ez, ni berez hori hiri batean hasi nintzen edo txikitan bizi nintzen eta azkenean herrira etorri nintzen, pues hori naturak erakarririk edo, ez. Oso ondo, bai, hala da. Eta nik uste dut gehienok hemen bizitzeko azkenean, bueno, pues ja ezagutzen dugu hiria eta nahiago dugu hemen bizitzea. Aduz. Eta Txetxu, joango gara orain bultatxo bat ematera erakutsiko diguzu herria pixka bat? Ederki, joanen gara. Bale, goazen ba? Venga. Heldu gara Beilegu mendira. Hemen ipintzen duen bezala, 1183 metrotara dagoena. Esan bezala, Jaurrieta herritik hasi dugu ibilbidea eta pista batetik gora igo dugu 3 kilometro gutxi gora bera onaino helduz, bai? Gogoratu, pista utzi eta bidezidor batetik heldu garela tontorrera. Bidean barna, parajeak izugarrizkoak izan dira. Batez ere Pirineo alde guztia ikusten delako. Hori mendia lehenengo 2000 eta hortik aurrera dauden mendi tontor ugari. Otxogorregaina, Lakartxela, Oinamendi, guzti horiek. Hemendik beste aldea ikusteko aukera daukagu. Hau da, hemendik Baigura mendia ikusteko aukera daukagu eta justo Oroz Betelu gelditzen den Urrengo baiara, baita Aezkoa baiara ere. Guk gure bidea joan etorrian berdin egingo dugu, baina jakintzazu hemen zirkular bat osatu daitekela SL marka jarraituz, hau da, txuriak eta berdeak direnak. Gu hamaiketako hemen hartu eta bagoaz.
Bukatu dugu gure gaurko mendia, Behiegu mendia, 1183 metro dituena. Hemendik Jaurrietatik hasi dugu bidea, Zaraitzuko herri honetatik. Guztira, 6 kilometro atera zaizkigu joan etorria eginez. Esan bezala, pista hartu eta lehenengo kilometroak aldapa gora dira. Apurka-apurka, konstante igotzen dena. Pista jarraituz, bertatik, lehen esan bezala, Zaraitzuko eta Pirinioetako mendi ugari ikusteko aukera daukagu. Bertatik, bidezidorra eskuinera hartu eta apurka-apurka basoan barna gure mendira iritsiko gara. Gogoratu, SLA jarraituz, hau da marka txuri eta berdeak jarraituz, zirkularra egiteko aukera dagoela. Kilometro bat gehiago aterako da, gutxi gorabehera 7 kilometro eginez. Oso leku polita da, oso paseo polita, familia eta lagunekin egiteko. Eta areta mendilerroa ezagutzeko. Behin tontorrean gainera, Arangoiti mendia ikusteko aukera daukagu, baita Leire mendizerra ere. Beno, gu gure gaurko mendiarekin bukatuko dugu, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Jaurrieta ondoan aurkitzen dugun egitura hau oso ohikoa da Nafarroako lurralde heze eta hotzetan zehar aurkitzea. Egitura hau gatz biltegi bat da eta nolabait ere gure errepidetan neguan zehar pilatzen den elurra urtzeko erabiltzen den gatza biltzeko balio du. Gatz honek ere ekosisteman bere ondorioa edo bere inpaktua badakar. Izan ere, urtearen amaieran botatzen den milaka eta milaka kilo gatzek ekosistemengan ere badute bere eragina. Adibidez, ekosistema urtarren gazitasuna ekarri dezakete eta baita ere errepidetan zehar botatzen den gatz honek askotan engulatu basatiak joaten dira errepideetara gatz hau miazkatzera. Eta askotan istripuen eragileak izan daitezke. Behieguko bidean, honako kabitxo hau topatu dugu. Seguraski, aurreko egunetako ekaitzek lurrera botako zuten. Ez dakigu txoritxoren bat edo aurkituko zen momentu horretan, baina tira, holaxe izan da, holaxekoa da natura. Kabi batek informazio nahikotxo eskaini dezaguke, izan ere, txoriak bere inguruan aurkitu duen materialak edo ikusteko argigarria da. Kabi hau konkretuki goroldioz, lumaz, plastiko bakar batzuez eta ugaztun desberdinen hilez eginda dago. Eta hauxe bera da kabi askok eta ekosistema askok duten arazoetako bat, plastikoen agerkuntza. Hemen, mendialdean, ez da oso erreza kabi batean plastikoak ikustea. Hala ere, hirietako kabietan problema nahiko azkorra dugu. Izan ere, txori askoren kabietan plastiko eta toallita pila agertzen hasiak dira. Animaliek ere, haien ingurunean dutena probesten baitute haien etxea egiteko, kasu honetan plastikoak. Askotan, bide bazterretan, basa marrubiaren landareak agertzen zaizkigu, beti ere eguzki izpiak bilatzen doazenak. Basa marrubiak ere, ugaztun zein txori askorentzako elikadura bikaina dira, bai eta gizakiarentzako ere. Beraz, mendian goazela, mokadutxo bat hartzeko parada bikaina dugu basa marrubia. Eta honen bestez, gure partez hau izan da guztia.
Urrengo atalean ikusiko dugu elkar eta espero dugu saio hau zuen gustukoa izana. Mila esker eta hurrengora arte. Agur! Bueno, abiatuko gara? Bai? Goazen. Eta Txetxu zein da Euskararen presentzia hemen herrian? Galdera erra. Bueno, egun euskaldun batzu bizi gara hemen, eta eta gero asteburutan edo udan etortzen direnen artean, pues, gehiago elkartzen gara. Baina ez da oso ohikoa euskara ditzea. Bai. Ez da. Gero, bestalde, turistak etortzen direnez, eta Bizkaiatikan, Gipuzkoatikan edo Naparrak izanik eta euskalduna, horri esker entzuten da gehiago. Vale. Adibidez, lanean askotan erabiltzen dut euskara. Gero karrikatan asko ez da ditzen. Ja. Eta Espartzako etxeak zer dira? Zaharrak mantentzen dira, berritu egiten dira, edo egin dira eraikin berriak? Denetariko dago, bai, etxe nahiko zaharrak mantentzen dira oraindik. Claro, konpondu dituzte, noizbehinka, horri esker daude zutik oraindik. Eta gero hainbat etxe berri egin da azken urteotan, eta hola. Orokorrean etxetxo zaharrak eta nahiko polita direnak eta hola. Eta herritarrak orduan saiatzen zarete mantentzen pixka bat herria ezakit hori zainduta, eta? Bai, alde batetik, udalak badauka halako ordenantza, ezin dela eraikin arraroak edo hiri modukoak egin, izan behar dute tamaina txikikoak, harria ikusten baldin bada hobe edo ezin dira gauza oso arraroak egin. Hala ere, beti agertzen da norbait hori zetxo baita arraroak egin nahian. Eta gero, gero beste gauza batzuk berezia dena aurreko egunean komentatu zidan turista batek, hori hemengo etxe gehienetan lorea daudela, hori lorategietan edo lehiotan eta hola, hemen bezala. Eta galdetu zidaten ea subvenzionaturik zeuden loreak edo, ez? Eta hori kontua da, hori nik uste, ez dakite. Ez da txapelketa bat, baina jendeak, hori bera, ez dakite, jendeak politak izan nahi ditu etxeak, eta lorez beterik daizuzte. Eta noiz dira Espartzako jaiak? Berez, dator, asteburu honetan izan behar zuten, abuztuaren lehenengo igandearekin izaten ohi dira. Eta hori aurten, Covid-a dela eta ez dugu jairik eginen. Imaginatzen dut, kuadrilleak elkartuko garela baten bat, hori bazkaltzeko dola eta pote batzuk hartu, eta gero etxera izan beharko. Baina normalean zekintza motak egiten zen dituzten hemen herrian eta inguruko herrietako biztanleak ere etortzen ziren, ona eta zuekara eta hori? Bai, bertoko kontu zenik ez. Bertoko jaiak nahiko ospetsuak izan dira, Ibar mailan edo inguruan. Ezen, herri txikia izanik, berez hori, jai pitxinez berdinak egin ditugu, ez da orokorrean berdinak, baina egin ditugu, txosna bat jartzen genuen gazteo ginenean, edo orain beste gazte batzuk. Eta hori konzertutxoak egin ditugu eta hola, eta orduan inguruko beste herrietan egin ez dena, ez? Eta jai alternatibo batzuk, ez? Eta batzutan, urtean hitzetan izan dugu Berbena plazan eta 100 metro haratago beste konzertuak eta beste giro bat, eta hola. Eta berez hori herri horren txiki batean, ez da oso ohikoa hori, ez? Inbeste ekintza egitea, ez? Bai. Eta zegiro mota herritarren artean? Jaietan polita, eta orokorrean ere baukagu giro ona, bai, hemen azkenean laukatu gaude eta ongi eramaten dugu. Bai. Hauek dira Ameliaren amatxoren loreak, hortensiak, atera ongi. Bai, ikusten dugu herri osan zehar, zaitzen zaren lorea jartzen, apaintzen, herria. Bai, beti dituzte loretxoak eta hola, ez? Polita izaten da, bai. Eta Txetxu bukatzeko? Kaixo, eta bitu zen bai jende dagoen herrian, Bai, daukazu egiroa, jo,
Eta Txetxo, bukatzeko azkeneko galdera, imaginatu etortzen zaizura lagun bat bisitan ez, ona, kanpotarra, zekin zamotak egingo zenituzke berarekin bai herrian eta bai inguruan ere bai, ezaki naturan edo... Bai, bueno, a ber, ez dago gauza askori, bueno, hemen duguna da, natura da, orduan, pues mendira eramanen nuke hori ziur, pues edo irati aldera, edo mendikan, azkenean edozein bide hartuz gero, pues badaude txokopolitak edo hola, herrian barna, pues bueltatxo bat emanen genuke, pues orain bezala. Eta jo, que pues bero handiak ginez gero, gerilukura edo errekara, pues putzu batera bainatzera, eta gero, pues, poteo, holako ze, bai. Bueno, eskerrik asko kontatu guzu muzearengatik. Zuei etortzagatik eta, tartetxo hau emateagatik. Gustatu zaigu Espartzara etorri izana. Orduan, ikusiko dugu elkar berriro ere, noizbait. Ederki, jaietara etorri hurrengo urtean, egin daitezken. Antza denez merezi du etortza, ez da? Bai, merezi du, bai. Bueno, eskerrik asko. Kikabena, zuei, mila esker, agur. Txetxok utzi gaituen Espartzako txoko ontatikan emango diogu amaiera gaurko saioari. Berarekin herria ezagutzeko aukera paregabea izan dugu. Ikusi ahal izan duzuen bezala herria oso txukun eta polita mantentzen da. Beraz, etor zaitezte zuek ere ikustera eta horrengoan ikusiko dugu elkar berriro ere. Aio, ondo izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.